Txapelketa hau Iruñeko udalaren inposaketa da. Ekintza honen gestioak, planteamenduak eta bestelako nondik norakoek gutxi dute ikusteko Iruñerriko herri mugimenduak nahi duen hiri eta kultura ereduarekin. Historikoki hipika elite ekonomikoen kirola izan da. Eta gaur egun horrela izaten jarraitzen du. Iruñan ez dugu behar goi klaseei protagonismo eta espazio publiko gehiago eskainiko dien ekimenik. Diru publikoaren kudeaketa kezkagarria izan da. Badirudi haien interes politiko eta ekonomikoi zuzenduta dagoela. 35.000 euro bideratuko dira, baina aurrekontua 200.000 eurokoa da. Ez dakigu ekimena nola finantzatuko den. Ez dakigu zehazki zein interes pribaturi erantzuten dion. Ikuskizunetan animaliak erabiltzeak ez du eredu askatzaileetara erantzuten. Zaldiak askatasunean korrika egiteko jaioak dira, ez inoren menpe egoteko. Navarra Sumaren kudeaketa kezkagarria eta ezkutupekoa izan da hasieratik finantziazioari edota txapelketak UPN-eko hainbat kiderekin duen loturari dagokionean. Begi bistakoa da txapelketaren azpiegitura Ciudadelan eragin duen aldaketa. Bertan jaurtiriko areak belardia suntzitzeaz aparte, espazio horretan bizi diren apoak eta bestelako animaliak erasotu ditu. Nola konponduko da egindako kaltea? Guztiontzat bizigarria den Iruña behar dugu. Ez dugu elitei begiratzen dien iririk nahi. Herritik eta herriarentzat sortuak diren ekimenak behar ditugu. Parte hartzen oinarrituak, inormenderatzen ez dutenak eta desberdinkeriarik sortuko zutenak. Hiri gris eta iluna nahi dutenen aurrean, auzoetatik Iruña berpiztu nahi dugu. Ez da soilik hipika. Eliteentzako txapelketa honek ezkutuan duen eta islatzen duen Iruña ere bada. Ozen eta argi errepikatuko dugu, hipikarik ez. Thank you.